Kaixo, Natalia Vegas naiz. Eta zuen egunkaria bezala, Getxon berria naiz. Jatorriz, Erandiokoa naiz, Astraburuakoa konkretuki. Baina orain dela lau urte, Algortara etorri nintzen bizitzera. Oraindik nire industrialdea faltan botatzen dut, baina oso harrera ona izan dut Algortan. Zaila izaten da artea mitifikatuta dugunontzako, geure burua artista bezala definitzea, baina oraingoan kontatuko dut zer nolakoa den nire praktika. Batez ere, musika eta performantza landu izan ditut. Elvis Rever musika taldean ikasten eta lan egiten 2007-tik ona. Elvis Rever taldean Alba Burgos eta biok gaude gaur egun. Musika elektronikoa egiten dugu, hau da, ordenagailuz egindakoa. Baina arlo edo estilo musikal askotik pasatuz. Egiten dugun ia guztia, interneten eskeri dugu hasieratik. SoundCloud, Bandcamp edo YouTubeen plataformen bidez partekatuz. Musika asko egin dugu urte asko daramagulako taldean eta argitaratu dugun azkenengo lan fisikoa Happy Birthday deitzen den viniloa da. Salgai duguna 2022-tik. Bideoklipak ere egiten ditugu. Normalean gure testu inguru hurbileko jendearen laguntzarekin. Eta baita ere kontzertuak ematen ditugu. Baina orain, Alba Hong Kongen bizi denez, azken urteotan hau zailagoa izan da. Batxutan aprobetsatzen dugu Alba datornean, uda honetan egin dugu moduan. Baina beste batxutan, ni neu mugitu izan naiz Hong Kongera, iaz egin genuen bezala. Elvis Rever egiten dudan lanaz aparte, bestelako kolaborazioak ere egin ditut. Eta asko gustoko dut interpretatzea. Adibidez, Pablo Marte artistaren pelikula musikalean aktore eta abeslari lana egin nuen. Abestiak Ibon RG musikariak konposatu zituen. Naiz eta berez pelikula izaten ez bukatu, niretzako azken urteotan egindako lanik garrantzitsuenetarikoa izan da. Yo estoy muerta por eso mismo. Porque les amo. Lo que ven en mí no es únicamente la muerte. Vivo una correspondencia. Ibonekin beste proiektuetan ere parte hartu izan dut. Adibidez, Miguel Ángel García musikari esperimentalak zuzendutako zenbait piezen koroetan. Zuzenekoan, gertatzen denarekin lan egitea interesatzen zait. Horregaitik aspalditik nabil, antzerki lanetan eta aipatutako proiektuetan parte hartzen. Eta baita horregatik ere, topatzen dut, irakasle naizenetik, fakultatean ematen ditudan eskolekin, lotura berezi bat. Azkenik, zuzenekoaz gain, beste pertsonekin batera lan egitea gustatzen zait. Pozik egin izan ditut bitartekaritza lanak eta testuak idaztea gonbidatu nautenean ere bai.